Kaixo, lagunok, Andoaingo Garate estudioan gaude, eta Irrien Lagunen abestiak grabatzen ari gara. Kutxi, Marilutxi, kaixo, txorizo planplonak, urteko bizipenak eta sentimenduak jasoko ditu disko honek. Bai, maitasunez ikastenera ez delako sekula azten. Eta oraintxe bertan erakutsiko dizuegu nola ari garen grabatzen. Hori da, trompeta, trikitixa, Bateria, denetarik. gitarra. Bai, Orain ikusi nahi dituzue, gure lagunak azeitunak eta babarrunak. badakizue, gaur Ibiazarralgo lagunekin gaude. Ogitartekoa, bazkaltzen ari dira. Guazen barrura, espero dugu zuen guztoko izatea, zuentzat maitasunez egin dugulako. Sekretoak erakutsiko dizkizuegu. Baina ezin hori kontatu. Guazen. Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Aur gazeta heldu, mundu berri bat helburu. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz kantatu nahi dugu. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Elkartasuna da, etorkizunaren ACBC. Gure indarrak batuz eta irri egiten ikasiz. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak gara go. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak gara go. Ipuin kontalari bertsolari. Sudur korre, Euskal Herri, Euskal Irri. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Aur gazeta heldu, mundu berri bat helburu. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz kantatu nahi dugu. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak gara go. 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 Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak gara go.